Nekatuta, txikituta egia esan, pozik ebai, baina oraindik zurrunbiluan bezala zurrunbilutik ateratzen eta pixkanaka jabetzen eta postutzen pixkanaka gehiago postutzen bai. Atzera begirakoa, aurrera egiteko. Haiek bidea urratu zutelako baikara, izan zirelako gara. Da. Bueno, hasteko, ezagut, balorazio orokorra esango nuke inguruarena eta egunarena, ba oso ederra izan zala, gure ikuspuntutik behintzat, Nafarroaren hain beti eta ikustea hainbeste jende, Iruñan izatearen garrantzia, eta bueno, ba jendeak zekarren poza, ez? Nik uste sumat ezala gogoa eta energia eta poza, ez? Bestetik gu talde bezala ere ustetek iston talde politia osatu deula eta baita gure artean ondala harreman hon bat eta elkar laguntze bat eta elkarri bultzatze bat. Eta saioa, ba, bueno, ba, finalak eta txapelketak hain parametro jakinak ditut, hain enkorsetatu da momentu batzutan eta are final baten ba, zure gailurra jo nahi duzu, baina iristatzeko arrisku horrek beti eramaten zaitu konservadore jokatzea astapenetan eta hola. Eta orduan, bueno, ba, ezagut saioan uste dut gora juntzala egunean zehar, ez? Hasieran kostazitza igual egual pixka bat, baina bueno, saio, ezagut jendeak esan beharko du, uste saio bertsoaldi ederrak egon zehala, bertsolariek maila handia eman zutela momentu jakinetan, eta gero nire partetik, ba, bueno, lehenengo saioa nun, eta hasieran ba, aipatutako txapelketaren egiturain zurrun horrek, pixkat, kabitu ezin da bezala eukin inun, ba, bere metrikatan, bere tematikatan, bere formatan, eta kostaintzen zaiten pixkat egokitzea, eta egia esan goiza ere nire sensazioz behintzat oso lanean pasabea izan nun, olatu handirik bilatuko ez banu bezala, eta olaturik gabe surfean bezala, baina bueno, ba, eskarmentuak ere ikusten dizu aukera handiak ez daudenean ba behintzat eusten, ez, lan horri eta hola bizitu nun nire saioa goizen. Ba, sentitzen nun adibidez gaiak etzedozki dala oso ezagut nire gustokoak edo errezak edo mamitsuak edo baina bueno, hori beti erlatiboa da, azkenean norbea oso ondo eta oso argi dagoenean edozein gairi atatze jo txispa eta igual gutxien uste duzun gaiakin atatzen zaizu saioko bena. Orduan, bueno, pixka da, ardura hori erdibana jarriko nuke gaien eta nire buruaren artean, baina bai, ba, sentitzen nuen, ostara, batetik oitu behar hori txapelketako modo hortara eta bestetik ba, gaiak ere pixka lehorrak edo zaintxuak tokatu zitzaizkidala eta ez zutela zirrikitu ondirik ematen ezagita argumentazio sakon bateako, potenterako, humorerako, ziala gaiak pixka lehorrak bezala. Eta hor du nor, ba, zein dezakezu, ba, aldantokitik, ba, tira, egin, eraiki, atea, eta zentzu hortan esan honen, eta sentitzen nun bai, lantxua izan zala eguna, izan zala kostatakoa, lana eta benga eta beste txo bat eta benga guain eta ezin erabat askatu edo lehartu goizez batez ere. Eh? Gero atxaldez berriz jau beto sentitu nintzen, indartxugo, gaiak ere edo olatu horiek behintzat aldera goetu horrezitzaizkidan eta bueno, nire sensazio onena atxaldekoa da. Ni ere aldarte hobian sentitu nintzen, no? Normalian pasatzen da baita pixkatu itxutzetzea, goiza itxuraz jun bazaizu eta ez badezu katastrofea hundirik egin, baina egunaren zati handi bat eginda dago, ez? Eta esatezu, bueno, itxura bat egin dugu ja, eta baina bigarren aukera, da baina lasaitasun bat egin jutezea normalki. Eta egia esan aldarte hobean, nintzen aldarte hobean, edo, bueno, amarrako txikian nireakin ondo, egoki hola hasi ginela ustet, eta, bari, eta gero, ba, puntukakoare, bueno, etzan gaizki joan eta batez ere Aitorren gati juntzan ondo. Aitor artista handia da puntukako lan hortan eta elkarrekin asko kantatu dugu modu hortan. Eta konfiantza neukan behakin tokatu zitzaialako zozketan eta puntukako saioa behakin ingo nulako, ze Aitor garantia da hortan eta behak asko eamantzun saioa eta asko onduzun. Eta horren, bueno, gero bakarkakoa gehatzen zen, bakarrikan, eta ba, bueno, nire kezkazan ia ba, aukeraukiko nun pixkakai gustoko bat edo zerbait argiago egiteko, ze goizez ez nintzen burua pixka lanbortut eukin nuen, eta ez neon erabate. Eta bueno, ba, hor nik uste ba, nire zaite onen txuna edo harrapatu nula ez, bakarkako hortan. Bai, eta ametxekin berriz buruz burukoa.
Bai, netzat oso izan zen, da poza hundia hartu nuen, nire gatik, hori nolako, eta ametxe gatik ere poza hundia hartu nuen. Eta nik uste gara izala, ba, atxaldian lasaitze gehan bezala, baina buruz burukoa pasa ezkeo ja, nola baita, helburua beteta dago, ez, eta nik sentitzen nuen, nahi ez zait inporta ez irabaztia, nolait esan da, eta egia da, oza, nik ametxe irabazi izan balu, benetan kreston poza hartu izango nuke, benetan, nik saio hon bat inda. Baina, bueno, ba, momentu hartan zor diozu zure buruai, zure kideai eta jendeai, zor diozu segitzea, zure honena ematen, eta zor diozu baita ere saioai bukaera hon bat. Orduan, are gehiago estutu da zu zure burua, ez? Eta, karo, horrek ekarri ezake ondorioa, ba, batez ere, lasaiago zaudelako, ba, igual dena hobeto ateratzeko, ez da? Eta ala gertatu zen atzo, eta uste eta ametxei ere ala gertatu zitzaiola, ez? Biok ere lasaitu ginela, eta poza sentitu genula elkarrekin berriz horre egoteakin, eta konfiantza elkarrekin, eta horren bilion artean ondo eman genula hori. Eta, bueno, nik baneukan interesa, ba, gaiek funts pixkat izan zezaten, edo bestela ba, bilatzeko edo ateatzeko, ez? Eta hortan saiatu nintzen, ba, bueno, pixka gaiei zagitolako lurreko argunea edo, ez? Zerolako tierra pixkat ematen, ez? Hoizan nire idea edo nire gogoa, eta, bueno, ba, ahal izan nun neurrian, ba, inon. Eta hori, ba, emaitza aldetik nik gero ba, lasein egon zen, oso egin da neukanin beharrekoa, zen eta etzan ez da zagite, ba, txapela helburu derrigorrezko bat etzan eta are gutxio momentu honetan niretzat. Zentzu edo ez dakit desberdina eukidu netzat txapelketa honek, ez da? Zeratik, ba, bueno, niretzat zazpigarren finala zalako, zazpigarren txapelketa, aurten izan dituen ezaugarriak, aipatu ditugunak, ez? Ba, Iruñan izatea, gazte jendea sartzea, hiru emakume izatea. Nin nire finala izentzua ikusten nion, hola bakarrik ia, ez? Osa, ni txapelketa aurten sartzeko, edo apuntzatzeko, edo parte hartzeko motivazioa zen, batetik Iruñan izatea, eta bestetik esperantza izatea zerbait pasako zala, eta izango zala txapelketa bat pixkan mugarri bat markatuko zuna, eta nik poza handia neukan, alako final baten, aneoteko, ez? Ba, gazte jendea zetorrela eta beste bi hiru emakumean juntatuko balin baginen momentu hartan han egon nahi nuen, eta goizan nire txapelketa honetako poza. Orduan, kasi helburua beteta zeon hasieratik, zetik, ja, finalista talde horrekin nik nire helburua nolabait beteta neukan, zen nire helburua etzan derrigorrez beste txapel bat irabaztea, eta nik ez ez markarik nahi, eta ez ari zenbait. Bueno, gero han, ba, beti ezela zor da, eta zor dut nire buruai eta beste guziei, ba, nire onena ematia, ez orduan, bueno, ba, pozik, bai, pozik. Iñaki oso mirestua da, bueno, gure berso mundu guzian, nik uste mundu guziak maite dula Iñaki, eta beak irabazi du hori bere izateko moduakin, eta bere karisma eta karakterakin, eta lanakin, lana izugarri egin du baita. Eta horren, ba, bueno, ba, politia izan da, kide izan geha holtzan, beakin kantatu izan dut, kide izan geha elkartian, beakin bilera eta bilera asko landu izan ditu, partekatu izan ditut, eta bon, ba, laguna geha, da iskidea geha, orduan, ba, politia izan zen oso, eta behai ustez zor zitzaiola olako, bueno, opari bat izan zala edo alako tzat bintzat planteatu zen, eta bai, ba, edarra izan zen.